Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu funtzio kuadratikoaren adierazpen grafikoa parabola dela. Eta ikusiko dugu ze pausu jarraitu behar dugun edozein parabola bat irudikatzeko. Hemen aurkeztu dutzu edaz, ze pausu jarraituko duguzan parabola irudikatzeko. Lehenengo gauza ikusiko duguna, edo aztertuko duguna izango da A koefizientea, x karraturen koefizientea, eta horren arabera jakingo dugu parabola aurra dan, edo ganbila dan. Gero, kalkulatuko dugu erpinaren koordenatuak, x eta y. Horren arabera, aterako dugu parabolaren simetria ardatza, eta gero oso garrantzitsua dana, ikusiko dugu parabola x eta y ardatzarekin zein puntuetan ebakitzen bada. Eta azkenik, parabola hobeto irudikatzeko eta zehazteko kalkulatuko dugu beste puntu batzuk balio taularen bitartez. Funtzio kuadratikoaren adierazpen orokorra hauxe izango litzateke. Y berdin, ax karratu, gehi bx, gehi c. Beraz, jakiteko parabola aurra edo ganbila dan, aztertuko dugu A koefizientea. Hau da, x karraturen koefizientea. Kasu honetan, A bat da. Bat 0 baino handiagoa denez, esan gure dau, parabola aurra dala. Aurra izatea da forma hau izatea. Beraz, honekin ja badakigu erpina izango dala minimo bat. Erpina minimo bat dala. Bigarren puntua izango litzateke erpina ateratzea. Badakizue parabolaren punturik garrantzitsuena erpina dala. Orduan, eraikiko dugu parabola erpinatik hasita. Orduan, erpinaren absisa edo x kalkulatzeko formula honek emoten dozku. X azpi e ipiniko dugu erpina dalako, berdin minus b zati bia, non b eta a funtzio kuadratikoaren koefizienteak diren. Orduan, x azpi e izango litzateke minus b zati bi a. Minus b. B da minus lau, minus lau, zati bi, bider a esan dugu bat dala. Beraz, lau zati bi. Beraz, x azpi e, erpinaren absisa edo x-a bi da. Orain, kalkulatuko dugu bere ordenatua, bere i. Eta hori kalkulatzen dugu funtzioan ordezkatuz. Hau da, parabolaren adierazpen grafikoan ordezkatuz. Beraz, daukagu. Izango litzateke ordezkatzea lortu dugun x-en balioa. Orduen, x karratu, bi karratu, ken lau bider bi, gehi iru. Lau ken sortzi, gehi iru. Eta hau da, minus bat. Beraz, ordenatuaren balioa, erpinaren ordenatua edo ia, minus bat da. Beraz, erpinaren koordenatuak dira bi minus bat. Puntu garrantzitsua. Hurrengo pausua simetria ardatza aurkitzea da. Parabola guztiak simetrikoak dira bere ardatzarekiko, eta bere ardatza badakigu pasatzen dala erpinatik. Beraz, lehenengo gauza egingo duguna izango da grafikoa egin eta kokatuko dugu erpina. Orduen, grafikoan ikusten da, zuzen vertikal bat dala, eta zuzen vertikalaren ekuazioa izango litzateke x bardin bi. Formuletan hortik ikusiko duzue, zelan simetria ardatzaren formula dala x berdin minus b zati bia, justo erpinaren absisa. Behin kalkulatuta daukagu erpinaren absisa edo x-a, orduen bere ekuazioa x bardin bi. Honek abantai bat ematen duzku, edozein puntu aterata, simetria ardatzarekiko aterako dugu bere izpilua. Orduan, bikoiztu egiten dugu puntu kopuruak. Hurrengo pauso izango litzateke ardatzekin ebakitze puntua kalkulatzea. Hau da, y ardatza eta parabola non ebakitzen diren, eta x ardatza eta parabola non ebakitzen diren. Hasten gara y ardatzagaz. Y ardatza zuzen vertikal bat da, eta bere ekuazioa zuzena bezala da x bardin 0. X bardin 0. Orduan egingo duguna izango da x berdin 0 ordezkatu parabolaren ekuazioan. Beraz,
i ardatza, badakigu beti x berdin 0 dala, eta orduan dinogu i bardin 0 karratu, ken lau bider 0 gehi iru. Ordezkatu dugu hemen parabolaren ekuazioan. Beraz, daukagu i bardin iru dala. Ebaketa puntua beti izango da 0C. C da gai askea, i bardin iru gure kasuan. Beraz, non ebakitzen da parabola eta non ebakitzen dau parabolak i ardatza? 0, iru, puntuan. Eta hori grafikora eroaten dugu. 0, iru puntua, hause da. 0, iru. Vale. Esan dugu, ateraldogula, simetria ardatza dekogunez, ateraldogu bere simetrikoa ardatzarekiko. Beraz, bi unitate daukagu ardatzarekiko, eta beste bi unitate puntua lortzeko. Beraz, 0, iruren puntu simetrikoa izango litzateke lau, iru. Beraz, daukaguz ja bi punto. 0, iru eta lau, iru. Parabolaren bi puntu gehiago. Hurrengoa, x ardatzarekin ebakitze puntua kalkulatzea da. X ardatza, zuzena bezala, badakigu dala i bardin 0. Orduen, ordezkatuko dugu i bardin 0 gure parabolaren ekuazioan, edo bestera batera esan da, azkenean gagoz kalkulatzen sistema bat. X ardatza, badakigu dala i bardin 0, orduan, i bardin 0 eta i berdin x karratu, ken lau x gehi iru. Gagoz kalkulatzen parabola bat eta zuzen baten ebakitze puntua, sistema bat kalkulatzen ari gara. Orduan, kasu honetan ordezkatzen dugu i berdin 0 bigarren ekuazioan, edo berdintze metodoa, 0 bardin x karratu, ken lau x gehi iru, eta kalkulatzen dugu, ebazten dugu bigarren mailako ekuazioa. X berdin, lau plus minus, erro, lau karratu, minus lau bider iru, zati bi. Hau izango litzateke, lau plus minus bi, zati bi, beraz, bi emaitza. X azpi bat berdin iru, eta x azpi bi berdin bat. Beraz, bi punto lortzen doguz, x iru denean, i da 0. Eta x bat denean, i da 0. Daukaguz, ebaketa bi puntu horrek. Iru 0, amentze, iru 0, eta bestea bat 0. Hemen, kalkulatzen dugunean punto bat, beti eroango dugu grafikora. Eta grafikoan, konparatzen dugu, begiratzen dugu, ia gauza logiko bat hartzen dugun. Kasu honetan, bi puntu hauek simetrikoak izan behar dira ardatzarekiko. Horren, emoten dau, ondo dagoala. Hori beti ziurtatu. Orain arte hausea daukaguna, erpina eta ardatzekin ebakitza puntuak. Idatzi dut dana balio taula honetan, non erpina erdian dago, parabola simetrikoa dalako erpinarekiko. Orduan daukagu, x bat eta x iru simetrikoak direna, beraz bi puntu hauek simetrikoak dira, eta 0 eta lau. Honek be, simetrikoak dira erpinarekiko. Orain falta jakuna da, balio taula baten bitartez, osotzea apuruete parabolaren eskeletoa. Orduan kalkulatuko dugu, adibidez x minus bat denean, ze balio hartzen dagoen funtzioak, eta x bost denean, funtzioak ze balio hartzen dagoen. Horrek simetrikoak dira. Orduan, idatzi beharko dugu hemen, x minus bat. Beraz, x minus bat denean, ordezkatzen dugu, funtzioan, izango zen minus bat karratu, ken lau bider minus bat, gehi iru. Beraz, bat gehi lau, gehi iru, izango litzateke sortzi. Beraz, puntua da minus bat sortzi, eta hau taulan idazten dugu, minus bat sortzi, idazten dugu taulan, mugitu eta berriro, minus bat sortzi, eta grafikoan edo ardatzetan ipintzen badugu, izango zen minus bat sortzi, hementze, grafiko amaitu jata, baina zuen kuadronetan hartu ingo duzue. Aztertzen dugu ze distantzia dagoan ardatzera, irunitate, beraz, urrengo puntua, edo bere simetrikoa, bebai egongo da, irunitatera. Orduan hori izango litzateke, hemendeko botoi bat ezin dute sakatu gainean, eta izango litzateke bost sortzi. Orduen,
bost, sortzi. Bale, hau egin aldugu grafikoaren gainean, edo bost sortzi puntu hori bebai, kalkulatu daikegu ordezkatzen x berdin bost funtzio kuadratikoan. Beraz, izango litzateke, bost karratu, ken lau bider bost, gehi iru. Hogeta bost gehi iru, hogeta sortzi, ken hogei, sortzi. Hori da, lortu duguna be, grafikoan, bost sortzi puntua. Orduen, orain faltako jakun erpinaren inguruan beste puntuaren bat ateratzea. Orduen, nik kalkulatuko neuke, hemen taulan ez jata sartzen, baina hemen izango litzateke x bat koma bost denean. Ikusteko hemen, ze erpina garrantzitsua da, askotan puntu gitzi daukagu zanean, hemen egiten dugu triangelu antzerako bat, eta hori ezin da. Orduen, hori izan behar da borobila. Borobildua, orduen horretarako behar dugu puntoren bat gehiago erpinaren inguruan, beraz, bat koma bost kalkulatuko dugu. Orduen, ordezkatuko dugu funtzio kuadratikoan, x berdin bat koma bost danean, i izango litzateke bat koma bost karratu, ken lau bider bat koma bost, gehi iru. Hori kalkulatzen badugu, izango litzateke minus 0,65. Minus 0,65. Beraz, puntua, izango litzateke, bi minus 0,65. Taulan idazten badugu, hemen, minus 0,65. Beraz, bat koma bost minus 0,65, gutxi gora bera, hemen txe. Bat koma bost minus 0,65. Hemen ipini dut bi, erratu nazparkatu. Bat koma bost. Hori da. Eta bere simetrikoa, izango litzateke, 2,5 minus 0,65. Hortze dago. 2,5 minus 0,65. Hori puntua be sartuko neuke hemen taulan hemen ikusten duzuen ez dekot lekurik, hortze. Eta ja badago parabola. Orduen orain, apurka-apurka, puntuen gainetik pasatzen dugu, eta ateratzen dugu, bilatzen gengozan, parabola. Hori da. Eta hau da, bilatzen gengozan parabola.